Ume horren aita naiz eta borrokatu egingo dut, ume horren gatik. Eta gerra ez dut nikasi. Umearen kustodia eskatuko du. Inez, arriskoan dago. Nola arriskoan? Baitu egin dute. Zer? Nezenek. Ba, uste diagu, sarekala egin zenean, ies egin zuen tipua izan dela. Morta. Zer egiten dut hauek egin. Poliziarik ez ez esan ziaten! Iru eta eduzu. Goenkale, denboraldiko azken atalak, astelen eta aste arte gauean, ETV baten.